ezer gutxi iristen zaigu Siriako kurdei buruz eta benetan penagarria da. Nire ustez euren egoera Turkiakoena baina askoz ere gogorragoa da, bai eta Irakekoena ere, jakina. Sirian 2 milioi inguru direla kalkulatzen da. Nolanahi, zaila da datua jakitea, Damaskok ez baitu onartzen kurdurik badela Siriako mugen barruan. 1963an, El Asaden gobernuak plan bat jarri zuen martxan Siriako kurduak sakabanatzeko. Turkiako mugatik 10 kilometrora zeuden kurdu asko kanporatu zituen Damaskok, eta hoien lurrak hegoaldetik bidalitako arabiarrek hartu zituzten. Gaur, 1,5 milioi bat lagunen egoera da hori. Euren izena besterik adierazten ez duen dokumentu gorri bana dute. Atzerritar jatorrikoa direla aipatzen du paperak, baina ez kurduak, ezin dutela Siriatik alde egin ere jartzen du. Jende honek ezin du ez etxerik erosi, ez lurrik, ezin dut ezkondu edota euren seme-alabi abizenik eman. B mailako kasta bilakatu dira eta arabieraz maktum deitzen diete, ezerez adierazten duen terminoa. Siriako Kurdistandik autobusean nindoala tipo batek zera esan zian. Erraza da beriztea hemen zein den herri kurdua eta zein arabiarra. Meskitarik, argindar posterik edota telefono kablerik ez badu, orduan herri kurdua da. Gero jakin nuen hoietako askok urik ere ez zeukatela. 14 alderdi kurdu daude Sirian, ilegalak dena jakina. Izan ere, kurdu asko desagertzen dira herrialde honetan. Euren familiek badakite atxilotuak izan direla, baina ez non dauden ez da noiz arte ere. Antza informazio hori sobornoen bidez eskuratzen da. Honela, 6.000 euro ordaindu zituen familia batekin hitz egin nuen. Euren etxea galdu zuten bere semea Damaskon zegoela eta bizirik jakin ahal izateko. Asadtarren dinastiak 55 urte eman ditu jada boterean. Jarraitu bitartean, etorkizun gorriari ekin beharko diote Siriako kurduek.